Kate nagusia 7 karbonokoa da, eta hurbilen lotura hirukoitzetik hurbilen dagoen karbonotik hasten bagara zenbakiak ipintzen, ikusten dugu 3. eta 4. karbonoen artean dagoela insaturazio edo asegabetasun hori. Beraz, horrek izango dira erabiliko ditugun lokalizatzaileak. Ezkerretik hasiz gero zenbaki altuagoak erabili beharko genituzke. Orduan, ipiniko dugu erroa, lept, eta gero lotura hirukoitza adierazteko bakarra denez eptin. Eptinoa dugu. Aurretik, nun dagoen lotura hirukoitz hori, 3. eta 4. karbonoaren artean, eta gero adierazteko metilo bat agertzen dela 5. karbonoan, ipiniko dugu 5 metilo. Kate nagusia 5 hau dugu. Eta zenbakiak ipiniko ditugu lotura hirukoitzetik hurbilen dagoen karbonotik hasita, beraz eskuinetik hasiko gara zenbakiak ipintzen, eta gero adierazi behar dugu lehenengo eta 2. karbonoen artean dagoela asegabetasun hori, lotura hirukoitza hain zuzen ere. Erroa beraz, pent dugu, eta jarraian jarriko dugu inoa. Lotura hirukoitza adierazteko nun dagoen, lehenengo eta 2. karbonoen artean esan dugu 1 pentino. Gero esango dugu ere metilo bat dagoela 3. karbonoan. Orduan, 3 metil 1 pentinoa. Kate nagusia 8koa dugu. Eta hasiko gara zenbakiak ipintzen ezkerretik hasita. Horrela, agertzen diren lotura hirukoitzei esleitzen zaizkie zenbaki baxuagoak. Era honetan, lehenengo eta 2. karbonoen artean agertzen da lotura hirukoitz bat, eta beste bat 4. eta 5. artean. Orduan, erroari gehitu behar diogu diino. Kontsonante biak lotzeko A jartzen dugu eta gero diino. Oktadiinoa. Aurretik esango dugu, nun agertzen diren, esan dugu 1 eta 4 dira lotura hirukoitzen karbonoak. Orain, adierazi behar dugu, nun agertzen diren metiloak. Metilo bat, eta beste bat, eta beste bat. Trimetil jarri behar dugu. Trimetil, eta nun agertzen diren metil horiek, ikusten dugu, 1 lehenengo karbonoan dugu, 3. karbonoan dagoela, eta beste biak 6. agertzen dira. Orduan, 3, 6, 6, trimetil, 1, 4, oktadiino.